Gaurko agerraldiaren helburua da Zerrenda Usurbil Bizi proiektuaren azken nobedaren berri ematea. Bi alorretan ditu berrikuntzak, alde batetik smartphonerako aplikazio bat sortu dugu, eta bestetik 2024ko prestatzen ari garen eskaintzen berri eman nahi dugu. Eta gaur bi laguntazkak ondoan, Itziar Cortez Etxabe, Elbiarreko Hezkuntza eta Teknologia Unitatearen koordinatzaileak, eta bestetik Gotzon Marceluz, Baturako negozio zuzendaria. Gaur esan dezakegu, Zerrenda Usurbil Biziren aplikazioa sortu dugula. Eta eskuragarri dagoela bai Android eta iOS telefonetarako. Hilabete bizietako lana izan da, baina azkenean lortu dugu. Eta, gaur aurkezten dugun aplikazioa berria bada ere, gustaituko litzaidake gogoraraztea app berriak baduela hartuko arbaso bat. Adi Usurbil izeneko 2016an sortu genuen, Elbiarrekin elkarlanean ere, eta garai hartan Harria Hitz izeneko bilbide bisita gidatua eskaintzen genuen. Eta, Adi Usurbil bisita gidatu hau, bere kabuz egin ahal izateko aukera eskaintzen zuen Adi Usurbil izeneko aplikazionek. Eta Zerrenda Usurbil Bizi appa, bokazio horrekin sortu dugu, eta hortaz gain, funtzio berriak jarri dizkiogu. Gainera, edonok egin dezake bisita gidatua bere kabuz, inongo gidaren laguntzik gabe, telefonoarekin. Herriguneko interes puntuak aurkezten dizkigu, adibidez Dema Plaza, Sometaren murala, Udazarrietaren murala ere, eta herrigunetik haratago dauden puntu gehiago ere azaltzen dizkigu. Zaintzari lotua dauden puntuak, herritarren bidea, herri auzoak ere ezagutzeko aukera ematen dugu aplikazio honek. Eta gainera, Adi Usurbil aurreko aplikazioak bezala, interes puntu hauek modu bereizgarrian ikusteko aukera ematen dugu. Eta hortaz gain, gure kabuz egin dezakegu bisita gidatua aplikazio honekin, baina Zerrenda Usurbil Bizitik antolatzen diren bisita gidatuen agenda ikusteko aukera ematen du, eta baita ere bisita gidatuak erreserba egiteko. Aplikazioa 6 hizkuntzatan dago, euskara, gaztelania, katalana, galegoa, ingelesa eta frantsesa, eta hori Elbiarri esker lortu dugu. Eskerrik asko. Saiatuko naiz Elbiarrek proiektu honetan izan duen parte hartzea azaltzen. Alde batetik Elbiar hizkuntza teknologietan aditua da, eta hori izan da parte hartzeko muina. Bidaide plataforma hornitu du teknologiaz. Zer da bidaide plataforma? Bidaide plataforma da eduki kudeatzaile bat, webguneak sortzeko erabiltzen den kudeatzaile bat, eta bertan integratuta daude azken belaunaldiko hizkuntza teknologiak, kasu honetan Elbiarrek garatutakoak, egia itzultzaile automatikoa eta TTS neuronala, testua ahots bihurtzen duen sistema. Kasu honetan, Usurbilgo udalari, hau da, edukia sortu behar duelari, laguntzen dio eduki hori eleaniztun eta irisgarri egiten, eta bidaide plataformak ahalbidetzen du hori egitea modu erraz batean. Adibidez, testua hizkuntza bakarrean sortu eta beste hizkuntzetara elia itzulpen automatiko bidez itzulita, gero nahieran editatu edo moldatu ahal izateko, eta bestalde TTS-aren bidez testua entzuteko aukera gehituz, modu automatikoan. Beraz, azken finean, gure lana izan da audio-gida eleaniztun eta irisgarri bat sortzeko oinarri teknologiko bat sortzea, kasu honetan bidaide plataformaren bidez, eta gero hori erabiltzaileengana iristeko edo erabiltzailearen esku jartzeko, Baturak aplikazioa sortu. Asko, Baturaren lana, nolabait aurkezteko, Batura zer dan aipatu nahiko nuke ez. Guria mugiko horrendako aplikazioa garatzen dagoen enpresa bada, 2006-tik, Android eta iOS eta web sortu horretik dena Nokia eta Blackberry egin garaia haretatik, politonuak eta abarrak, sasoia hartatik gatoz. Arrezkero, proiektu pilo bat egin ditugu, horietako asko turismo esparruan,
danon bihurtu gara telefono erabiltzaile, telefono mugikor erabiltzaile, akaso ez deitzeko, hortarako sortu zen telefonoa, beste gauza batzuetarako, ezta? Orduan informazioa eta konsultatzeko danok erabiltzen dugu telefonoa. Orduan erakunde ezberdinek beraien eskaintzan, turismo eskaintzan, txertzaten hasi dira telefono mugikorrak. Eta azkenean telefonoan informazioa konsultatu dugu web bidez edo app bidez. Bai batzuk eta bai arlo bat zinbestia garatzen dugu, baina kasu honetan iOS eta Androidako aplikazioa garatu ditugu irisgarritasun kontzeptu hori bermatuz. Eta hor pixatzak ondo nahiko nuke. Irisgarritasuna, ez da ezaitasuna, irisgarritasuna telefonoak eurak, bai iOSek, bai Applekoak eta Androidekoak berez badauzkate irisgarritasun asistenteak, gauzak hobeto ikusteko eta barrak, baina aplikazioak ez badie komponente horiekin hitz egiteko programatzen, batak bestiari ez badotza aginduak ematen, aplikazioak ez dira irisgarriak. Orduan, erakunde publikoak orain dela pare bat, hiruzpalau urtetik behartuta daude, ondo dago gogoraraztia, erakunde publikoak behartuta daudela APP-ak herritarrentzat garatzen dituztenean horiek irisgarriak izatera. Eta Surbil Guzalak hori erratu du. Hoxe da, egin dugun lana. Nola, etxearrak aipatu dauden bezala, edukiak bidaiden nolai kargatzen dira, eta baturaren ardura izan da, eduki horiek bidaitetik hartu, programatu iOS eta Androiderako, eta horrek irisgarri bihurtu, Appletik eta App Storetik edo Googletik deskargatu izateko.